Takit Jori eskarrik asko, gonbite honengatik. Eta ingo duguna da, bere lehenengo pixkat gure ikastolaren sorrera, kokapena, eta gure gaur egungo lan xumearen azalpena, eta pixkat, gero etorkizunerako ditugun erronkak. Argia ikastola 1984an sortu zen, 5 familiek egin zuten ereduaren apostua. Garai hartan elkarte batek, Beterri elkartek utzi zigun lokal bat, eta hortxe egon ziren 2 urte. Ondoren, Tuterako auzo baten etxetxo bat erosi zen, eta auzolanez ikusten duzue, ikastolara pasa zen, han 25 ikasle eta 2 irakasle lortu genituen. 80ean Tuterako behitegi batera, ikulu batera joan ginen, han hori ere auzolanez egokitu zen, hasiera batean beko solairua eta gero prefabrikatuak gainean jarri ziren, hor 100 ikasle arte lortu genituen, baina hori ere txikia geratu zitzaigun, eta horre apostu egin behar izan zen, nonbait ikastola handiagoa, eraikuntza handiagoa behar genuela. Eta Tuteran bertan orduan eraikitzeko lurrarik eta etzegoela, eta Fonteiaz herrira joan ginen, Fonteiaz Tuteratik 4 kilometroetara dago, eta hantxe erdi egina zegoen eraikuntza hori erosi izan, garai baten hotel bat egin behar omen zuten, eta bertan bera geratu zen, gaur egun gertatzen den bezalaxe, eta ikastolak aprobetxatu eta eraikin hori erosi zuen. 86an inauguratu zen, eta beko argazkian ikusten zakezue, gaur egungo gure ikastola. 2006 eta 2007an lortu gendun ikastola legala izatea. 22 urte pasa genituen egoera alegal batean, ez ginen existitzen, ez da zerrendatan inunez, danaz egiten jakinean geundela, ze 140 bat ikasle bagenituen, baina egoera legal hortan geunden. Esan bezala, 2006an, 6-7 ikasturtean lortu genuen legalizazioa. Gaur egun 200 ikasle ditugu, 20 irakasle, gehi sukalde eta jantokiko garbitzaile eta administratzaile langileak. Esan bezala, Fonteiaz herrian gaude, Tutera ondoan, eta dakizuen bezala, Nafarroa 3 lurraldetan, 3 eremutan banatuta dago, eremu euskalduna, mistoa eta ez euskalduna. Azken egunetan eta azken astetan asko entzuten ari da, hainbat herri, Tafaia, Zangotza eta lurraldez euskaldunean dauden hainbat herrik, zonalde mistora pasatzeko eskaera egin dutela. Ikusten da hor mugimendu bat dagoela, baina gu momentuz hortxe gaude. Gaur egun eskaintzen ditugun irakaskuntza, 18 hilabetetik hartzen ditugu ikasleak, aurrezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza. Berez, derrigorrezkoa den irakaskuntza osoa. Behin ikasleak argian bukatzen dutela, ez daukate aukerarik, ez bada Iruñaraino joan behar dira, batxilergoa edo lanbide heziketa euskeraz egitera. Gehiegon bat egia esan Tuteran bertan geratzen da, Tutera edo Herriberako institutotan, eta urtero banakaren bat Iruñara edo Donostialdera joaten da. Esan bezala, eskualde honetan gehiengo hizkuntza eta ofiziala dan bakarra gaztelera da. Esan daiteke zalantzarik gabe euskararen erabilpena eremu ikastolatik kanpo oso murritza dela. Kalean entzuten den hizkuntza gaztelera da, komunikabidei dagokionez gehiengoa ere gazteleraz argitaratzen da, badago aukera bai prentsa, irratia eta telebista ere, azkeneko gorabehera hauekin ere euskeraz entzuteko, gero administrazioak antolatzen dituen ekitaldi guztiak ere gazteleraz izaten dira, eta hortxe ari gara, bai AIKarekin batera, edo hizkuntza eskolarekin batera, edo beste
talde kulturalen batekin, ekitaldi, euskeraz ekitaldiren bat sortzen. Ikastolako profil linguistikoa dela eta ikasle gehienen ama hizkuntza gaztelera da, 80% esan dezakegu, etxean bai amak edo aitak euskeraz hitz egiten dena oso gutxia da, eta are gutxiago biak euskaldunak direnak. Eremu kurrikularrean irakasle guztiok elebidunak edo eleanitza gara, eta eremu ez kurrikularrean aldiz kideen hizkuntza profila anitza da, administratzaileek sukaldean jantokian euskeraz hitz egiten dute, baina badugu hor erronka txiki bat oraindik ere eskolaz kanpo jardueratan, oraindik 60% euskera baldin badare, badugu zatitxo bat erderaz egin behar izaten dugula. Oso zaila zaigu guretzat irakasleo begirale euskaldunak aurkitzea, umen aisialdirako, jakinda ze garrantzia duen gai horrek euskalduntze prozesuan. Argia ikastolan hezkuntza proiektuan ardatza beti euskera da, nortasuna ardatza eta helburu nagusia euskera eta euskal kultura garatzea da. Eta horretarako hezkuntza integrala eskaintzen dugu. Euskera eremu guztietan ofiziala ez bada ere, Nafarroako komunitatean bi hizkuntzak elkar bizi dira. Orduan bi hizkuntza hauetatik abiatuz, helburua da ere ikastola eleanitza, 3. edo 4. hizkuntzan, hortan ere ari gara, pentsatzen ezartzeko aukera horretan. Gaur egun Nafarroan 15 ikastola gaude, ez dut lehen aipatu, guztiok nien, Nafarroko ikastolen elkartean baturi gaude, eta halaber Euskal Herriko ikastolen elkartean. Ikastola guztien eta batez ere gure ikastolaren helburu nagusietako bat euskera eta euskal kultura sustatzea da eta normalizazioko eragileak izatea. Erronka honez aparte, hola koordinatuta eta batuta egotea guretzako oso importantea da ere irakaskuntza eremuetan proiektu berritzaileak edo dana dalakoak koordinatzeko, eta gero gure kooperatiba izakeran ere kudeaketa hortan oso lagungarria da koordinatuta egotea. Ez dakit, guretzako, errepikatzen dut oso importantea da, ze guretzako gertuen dagoen ikastola, Tafaia da, eta Tafaia 60 kilometrotara dago. Eta guretzako Iruñara igotzea dira 100 kilometro. Hor, inun baino gehiago ikusten da ere zentralizazioa. Euskera ardatza izan da, gure ikasle gehiengoaren hizkuntza euskera hau bigarren hizkuntza izango da. Nola lortzen dugu hau, murgiltze goiztiarrarekin, lehenengo unetik komunikaziorako erabiliko den hizkuntza euskera izango da. Esan bezala, 18 hilabetetik hartzen ditugu haurrak, eta pentsatzen dugu murgiltze goiztiarronekin aukera bakarra dela euskera barneratze prozesu garantizatu batean ematea, modu egokian emateko modu bakarra dela. Ze gehiago esan, begira, barkatu, atzera. Eta guztia nola lantzen dugun, ikastolan, zelkatuko dugu pixkat, ikastolan eta ikastolatik kanpo egiten ditugun euskera eta euskal kultura sustatzeko hainbat eta hainbat ekintza. Ikastolan bertan, motivazioan eta eragiteko hainbat jai egiten ditugu, bata abenduaren 3koa, euskararen eguna, argitxoren bisitarekin, ikastola eguna ere, beti udaberrian egiten duguna, korrika eguna, Olentzero, Santageda,
inauteriak, hemen ikusten duzen guretzako oso importantea dela gauden 200 ikasle gehi gauden profesional guztiok batera lan egitea. Sukaldariak, jantokiko langileak, administratzaileak, denok batera lan egin behar dugu eta denok profil linguistiko berbera eredu izan behar dugu ikasle hauentzat. Ikastolatik kanpo, hau ere bada, ikastolen eguna, Santa Ageda ikusten duzu, Olentzero, bekori zipotero da, tuterako inauterien pertsonaia, eta duela 30 bat urte berreskuratu zen, eta ikastola hor parte aktiboa izan da, pertsonai hori berreskuratzen. Egiten ditugun jarduera hauetako asko, egiten ditugu talde heterogenetan, adin bateratuak, bai toka daiteke 4 urteko ikasle bat, 15 urteko ikasle batekin batera lan egitea. Eredua guretzako oso importantea da. Tuteran eta Erriberan ere gauza bera lantzen dugu, adibidez Olentzeroarekin esan dezakegu oso eragile aktiboa dela, berriz ikastola, Olentzero tuteran duela 40 urte dola berreskuratu zen, hasiera baten tuteran, eta gaur egun esan dezakegu Erriberan, beste herri askotan ere Olentzero egiten dela. Ablitas, Kaskante, Kastejonen, Koreian duela 3 urtetik ona, duela 3 urte hasieran bajera batean egin zuten, ziren ausartzen, Olentzero kaleratzea, gezurra badirudi ere, iaz ja kalera atera zuten, eta egia esan, batzutan gure bildurrak ere izaten dira, hori gainditu da, eta beste ekintza bat bezala, hortxe dago. Beste puntu importante bat guretzako dira familiak. Familien konpromisua eta motivazioa euskararekiko. Ezinbestekoa da ikastolako familien implikazioa bermatzea ikasleen euskalduntze prozesu honetan. Eta horretarako ikastolak ahalegin txiki batzuk egiten ditu. Bat izango da gurasoak euskararen eragileak izatea. Eta horretarako euskara klaseak ematen ditugu AEK-arekin batera ikastolan bertan. Ikasleak klasean dauden bitartean, gurasoak euskara klaseak jasotzen dituzte. Beste ekintza bat, familia eta ikastolen arteko harremana euskaraz izatea bultzatzen ari gara. Barne komunikazioa beti lehenesten da euskeraz eta ondoren gazteleraz. Eta horretan ere lan asko egin behar izan dugu familiekin. Jakin behar da, gure argia ikastolara etortzen diren familietako batzuk, ez gehiengoak ez direla etortzen euskeragatik. Beste batzuk etortzen dira, egiten dugun gure irakaskuntza proiektuengatik, proiektu berritzaileak, egiten ditugun jarduerengatik, talde nahiko txikiak ditugulako, beti ez da euskara izaten. Orduan, nolabait, gero engantzatu behar izaten ditugu familia hauek euskarara. Beste ekintza bat, euskararen erabilerako sensibilizazioan izaten da. Eta horretan, gurasoekin gelako bilerak egiten ditugunean, aholku batzuk ematen dizkiegu, bai euskal literatura, zein beste baliabideen katalogoak, joku didaktikoak, pelikulak, euskal telebista, beti hortxe gaude aholkuak emateko. Eta azkenek, beste ekintzat egiten duguna da ere, bai ikastolatik antolatutako barneko ekitaldi baterako zein kanporako euskararen presentzia beti ziurtatu egin behar dugu. Naiz eta ekintza bat egin eta parte hartu Erriberako, tuterako beste ikastetxetako umek, hasiera bateko presentzia ezinbestekoa da gure agurra, beti zerbait ziurtatu behar du euskara dela. Egoera guzti honekin,
dira beste jarduera batzuk, arte erakusketarekin gaude, bekoa da bizikleta martxa, urtero antolatzen ditugu DBH 3 eta 4 mailako ikasleentzat, Euskal Herri osoko ikastolak elkartzen gara tuteran, eta antolatzen dugu bardeetan zehar bizikleta martxa bat, gazteentzat. Eta tuterako udaletxearen aurrean. Badara matzago guztak eta 13 ediziontan, eta azken 2 urtetan tuterako udalak harrera egin digu. Gaur egun, ikusten dugu tuterako gizartearen jarrera urteetan, eta urteen poderioz pixkat aldatzen ari dela, beste jarrera baduela euskerarekiko, hori ikus dezakegu gure matrikulazio igoeran, AEK-ko matrikulazio igoera ere pixkanaka ematen ari dela, baina orain gure kezka da erabilera. Naiz eta jarrera eta ikusi euskerekiko beste jarrera bat dagoela, jende gehiago helduek ere euskeraz hitz egiten apuntatzen direla, izena ematen dutela, baina gero kaleen erabilera ez dela. Bai ikastolan nabaritzen dugu, lehen ikastolan gune horretan behintzat itxia baldin bazen hor euskeraz hitz egiten zela, baina geletan bai, eta poliki-poliki patioak eta atsedenaldiak, gaztelerak harrapatzen o konkistatzen ari dela. Orduan, hausnarketa prozesu batean gaude ere, eta horri buelta emateko, zueko zuegia pixkat, dexente aurreratu eta zaudete, emango esperientzia batzuk entzunda, estrategien bila, eta beste indar batzuk behar ditugula. Eta Maru, etorkizuna. Eguerdion. Arginek hitz egin du pixka bat ikastolaren egituraren inguruan, arlo pedagogikoan. Niri tokatzen zait gehiago, niri lantaldeari, azkenean gurasoak pixka bat antolatzea edo. Hiru gauzatxo, 3 aipamen, bistakoa eta lehendabizikoa matrikulazioarena. Krisi garaian joera beranzkoa izan bazen ere, azken 2 urte hauetan nabaritzaren ari gara pixkanaka joera hori aldatu dela. Euskera eztabaidagai izaten jarraitzen du Nafarroan, eta non eta herriberan are gehiago, ezta? Hor oso garrantzitsua da agintariek esaten dituztenak, duela 2 urte Nafarroko gobernuan aldaketa eman da, duela 2 urte arte gobernuan zeuden alderdi politikoek nahiko mezu kezkagarria zabaltzen zituzten euskararen inguruan, gutxietsi egiten zuten, oztopoak, duela 2 urte gobernu aldaketa honekin, gauzak aldatzen ari dira, behintzat saiakerak egiten ari dira. Ez dakigu hori den, zer den, baina joera hori pixkanaka aldatzera doala ikusten ari gara. Gurasoen partetik eta erretoretza batzordetan antolatuta gaude, kooperatiba gara, ikastola guztiak bezala, koordinatuta gaude nierekin, EH-irekin, eta eredu hori da gure ikastolak martxan daukana, eta horren bitartez, gure lehenengo lana zera da, matrikulazio hori gehitzea. Ikasle berriak lortzea, eta ikasle horiekin datozen gurasoak. Arginek esan du, duela urte batzuk guregana hurbiltzen ziren euskeragatik, euskera umei euskera transmititzeko, beraiek ezin zuten egin, ikastolaren bidez egin. Orain perfil hori aldatu da, euskera da, baina baita ere proiektu pedagogikoa. Orainko gurasoak gero eta gehiago dakite, hezkuntzaz, orduan etortzen direnean galdetzen dute, badakite, aldez aurretik galdetu dute, nola egiten da ikastolan, batek kontatu dit, bestea ezagutzen dut, eta 2 gauza nahi dituzte. Euskera bai, baina proiektua ere bai.
Eta horretan, uste dut lan polita egiten ari garela, ze datozenak eta gero gurekin daudenak konbentzitzen ditugu. Esan nahi dut, lan ona egiten da, proiektua ona dela uste dugu, horretan ari gara, eta hori, umeak bai, baina familiak ere bai. Familiak ere bai, gure antolaketara hurbiltzeko, kooperatibara, elkartasunera, auzolanera eta euskerara ere bai. Bi helburu bete nahiko genituzke arlo horretan. Betikoa, hegoaldean gaude, bakarra gara, Tafallan dago, Iruña gorago, eta beti gaude zorrak, diruak, beti asunto hiekin. Baina 30 urte bete ditugu, beti egin dugu lan, asmo horrekin jarraitzen dugu, inoiz ez da erreza izan, gurean gure gauzak, zuenetan zuen gauzak, leku guztietan zailtasunak arazoak daude, baina lan egin behar da. 2013an Nafarroa inoiz bat ospatu genuen eta hor bildutako diruak daukagun zorraren zati bat kitatzeko erabili genuen. Legeak aginduta eraikin bat, kiroldegi bat eraikitzera behartuta geunden, legeak hala esan da, asunto hori atzeratuta genuen, atzeratuta, eta 2013an pausua eman genuen, kiroldegia eraikin, eta zatitxo bat tapatuta daukagu, baina gelditzen da. Orduan, hori da zenbakirik potoloena. Gero, egunerokoetan ere zailtasunak daude, baina zama handiena hortik dator. Orduan, horretan. Eta gero, proiektua, hemendik aurrera zer. Hor, esan dudan bezala, duela 2 urte Nafarroko gobernu berri bat antolatu zen, printzipioz 4 urteko legealdia bete behar dute, 2 gelditzen dira, hauteskundeak etorriko dira, ez dakigu zer gertatuko den, orduan beti gaude pixka bat hor estututa, kinilak egiten, zer gertatuko da, hau gertatzen bada, hau badator, bestea joaten bada, bestea zer, honek bai, en fin. Egia esan, Nafarroko gobernuarekin harremanak daude, eguneroko harremanak daude, kurtso hasierakoak, galderak, eskaerak, esan nahi dut, duela 2 urtetik ona diru laguntza batzuk jasotzen ari gara, garraiorako eta jantokirako, hori berria da. Suposatzen dugu 2 urte gehiagotan jasoko ditugula, baina gero pentsatu nahi dugu horrela jarrituko dugula, baina ez dakigu. Ze hemen batek esaten duena bestea datorrenean aldatzen du, hortxe gaude, egoera horretan. Bai esan nahi duguna da, jakingo duzuenez, duela 2 urtetik ona Nafarroko gobernuak bere kanpaina egiten duela, de eredua Nafarro osoari zabaltzeko. Gu ados gaude, ezin dugu horren kontra egin, esan nahi dut posten gara. Horrek ere lagunduko du euskera zabaltzera eta normalizatzera, eta azkenean hori da nahi duguna. Orduan horretan, ados gaude egin duen kanpainarekin esan nahi dut aurrera, zergatik ez, behartuta daude legez gainera, baina ongi ikusten dugu, baina horre ere gure kezkak sortzen zaizkigu. Nafarroko gobernuak egiten du bere kanpaina eta gu hortxe gaude erdian. Momentuz horrela jarraitzen dugu lanean, ez dugu mai gainean gai hori jarri, beraiekin esan nahi dut, 1000 gauzetaz hitz egin dugu, zenbaitzuk atera dira, baina hausnarketa sakon hori oraindik ez da eman. Agian lehenengo gurean eman beharko dugu, agian gero gobernuarekin ez dakigu. Esan nahi dut, urtea oso azkar pasatzen da, 2 urte pasatu dira, jada, 2 baino ez dira gelditzen gobernu honetarako, beraz horre ere badaukagu
urduritasun punto bat. Ez dakigulako benetan zer gertatuko den. Eta gainera, egunerokoan, Nafarroko gobernuak ebazten dituen legeak edo, nahiko arrapalada batean etortzen zaizkigulako. Bai, bukatu dut. Orduan hori, hortxe gaude, 33 urte bete ditugu, beti esan izan dugu Nafarroko gobernuak egin ez duena, bere garaian, Tuterako 5 familia horiek hasi zutela, ezta? Beraz, lan handia egin da, eta, egun batetik bestera ere ez dugu desagertu nahi. Oreka kontua izango dela suposatzen dugu. Eskerrik asko, euskeraz eta kitxo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maru eta Argineri. Barkatu, denboriak ibiltzen gara. Nahiko ez du benetan interesgarri, benetan lan mordua itxan dozuela, segi horrela, talako animosa gainera, ze, badakazu ez horre oztopotxuak bidian. Laizter Bioarre. Beti lehenesten da euskeraz, eta ondoren gazteleraz. Eta horretan ere lan asko egin behar izan dugu familiekin. Jakin behar da, gure argia ikastolara etortzen diren familietako batzuk, ez gehiengoak, ez direla etortzen euskeragatik. Beste batzuk etortzen dira, egiten dugun gure irakaskuntza proiektuengatik, proiektu berritzaileak, egiten ditugun jardueren gatik, talde nahiko txikiak ditugulako, beti ez da euskera izaten. Orduan, nolabait, gero engantzatu behar izaten ditugu familia hauek euskerara. Beste ekintza bat, euskeraren erabilerako sensibilizazioan izaten da. Eta horretan, gurasoekin gelako bilerak egiten ditugunean, aholku batzuk ematen dizkiegu, bai euskal literatura, zein beste baliabideen katalogoak, joku didaktikoak, pelikulak, euskal telebista, beti hortxe gaude aholkuak emateko. Eta azkenek, beste ekintzat egiten duguna da ere, bai ikastolatik antolatutako barneko ekitaldi baterako zein kanporako euskeraren presentzia beti ziurtatu egin behar dugu. Naiz eta ekintza bat egin eta parte hartu Herriberako, Tuterako beste ikastetxetako umek, hasiera bateko presentzia ezinbestekoa da gure agurra, gure beti zerbait ziurtatu behar du euskera dela. Egoera guzti honekin, dira beste jarduera batzuk, arte erakusketarekin gaude, behekoa da bizikleta martxa, urtero antolatzen ditugu DBH 3 eta 4 mailako ikasleentzat, Euskal Herri osoko ikastolak elkartzen gara Tuteran, eta antolatzen dugu bardeetan zehar bizikleta martxa bat, gazteentzat. Tuterako udaletxearen aurrean. Badara matzago guztak eta 13 ediziontan, eta azken 2 urtetan Tuterako udalak harrera egin digu. Gaur egun, ikusten dugu Tuterako gizartearen jarrera urteetan, eta urteen poderioz pixkat aldatzen ari dela, beste jarrera baduela euskerarekiko, hori ikus dezakegu gure matrikulazio igoeran, AEK-ko matrikulazio igoera ere pixkanaka ematen ari dela, baina orain gure kezka da erabilera. Naiz eta jarrera eta ikusi euskerekiko beste jarrera bat dagoela, jende gehiago helduek ere euskeraz hitz egiten apuntatzen direla, izena ematen dutela, baina gero kaleen erabilera ez dela. Bai ikastolan nabaritzen dugu, lehen ikastolan gune horretan behintzat itxia baldin bazen horre euskeraz hitz egiten zela, baina geletan bai, eta poliki-poliki patioak eta atsedenaldiak, gaztelerak harrapatzen o konkistatzen ari dela. Orduan, hausnarketa prozesu batean gaude ere, eta horri buelta emateko, zueko zuegia pixkat desente aurreratu eta zaudete, emango esperientzia batzuk entzunda, estrategien bila eta beste indar batzuk behar ditugula. Eta Maru, etorkizuna. Eguerdion.
Arginek hitz egin du pixka bat ikastolaren egituraren inguruan, arlo pedagogikoan, niri tokatzen zait gehiago, niri, lantaldeari, azkenean, gurasoak pixka bat antolatzea edo. Hiru gauzatxo, hiru aipamen, bistakoa eta lehendabizikoa matrikulazioarena. Krisi garaian joera beranzkoa izan bazen ere, azken 2 urte hauetan nabaritzaren ari gara pixkanaka, joera hori aldatu dela. Euskara eztabaidagai izaten jarraitzen du Nafarroan eta non eta herriberan are gehiago, ezta? Hor oso garrantzitsua da agintariek esaten dituztenak, duela 2 urte Nafarroko gobernuan aldaketa eman da, duela 2 urte arte gobernuan zeuden alderdi politikoek nahiko mezu kezkagarria zabaltzen zituzten euskararen inguruan, gutxietsi egiten zuten, oztopoak, duela 2 urte gobernu aldaketa honekin, gauzak aldatzen ari dira, behintzat saiakerak egiten ari dira. Ez dakigu hori den, zer den, baina joera hori pixkanaka aldatzera doala ikusten ari gara. Gurasoen partetik eta erretoretza batzordetan antolatuta gaude, kooperatiba gara, ikastola guztiak bezala, koordinatuta gaude nierekin, EHIrekin, eta eredu hori da gure ikastolak martxan daukana, eta horren bitartez, gure lehenengo lana zera da, matrikulazio hori gehitzea. Ikasle berriak lortzea eta ikasle horiekin datozen gurasoak. Arginek esan du, duela urte batzuk guregana hurbiltzen ziren euskeragatik, euskera umei euskera transmititzeko, beraiek ezin zuten egin, ikastolaren bidez egin. Orain perfil hori aldatu da, euskera da, baina baita ere proiektu pedagogikoa. Oraingo gurasoak gero eta gehiago dakite, hezkuntzaz, orduan etortzen direnean galdetzen dute, badakite, aldez aurretik galdetu dute, nola egiten da ikastolan, batek kontatu dit, bestea ezagutzen dut, eta 2 gauza nahi dituzte. Euskera bai, baina proiektua ere bai. Eta horretan, uste dut lan polita egiten ari garela, ze datozenak eta gero gurekin daudenak konbentzitzen ditugu. Esan nahi dut lan ona egiten da, proiektua ona dela uste dugu, horretan ari gara, eta hori, umeak bai, baina familiak ere bai. Familiak ere bai, gure antolaketara hurbiltzeko, kooperatibara, elkartasunera, auzolanera eta euskerara ere bai. Bi helburu bete nahiko genituzke arlo horretan. Betikoa, hegoaldean gaude, bakarrak gara, Tafallan dago, Iruña gorago, eta beti gaude zorrak, diruak, beti asunto hiekin. Baina 30 urte bete ditugu, beti egin dugu lan, asmo horrekin jarraitzen dugu, inoiz ez da erreza izan, gurean gure gauzak, zuenetan zuen gauzak, leku guztietan zailtasunak arazoak daude, baina lan egin behar da. 2013an Nafarroa ez bat ospatu genuen eta hor bildutako diruak daukagun zorraren zati bat kitatzeko erabili genuen. Legeak aginduta eraikin bat, kiroldegi bat eraikitzera behartuta geunden, legeak ala esan da, asunto hori atzeratuta genuen, atzeratuta, eta 2013an pauso eman genuen, kiroldegia eraikin, eta zatitxo bat tapatuta daukagu, baina gelditzen da. Orduan,
Hori da zenbakirik potoloena. Gero, egunerokoetan ere zailtasunak daude, baina, bueno, zama handiena hortik dator. Orduan, horretan. Eta gero, proiektua, hemendik aurrera zer. Hor, esan dudan bezala, duela 2 urte Nafarroko gobernu berri bat antolatu zen, printzipioz 4 urteko legealdia bete behar dute, 2 gelditzen dira, hauteskundeak etorriko dira, ez dakigu zer gertatuko den, orduan beti gaude pixka bat hor estututa, kinilak egiten, zer gertatuko da, hau gertatzen bada, hau badator, bestea joaten bada, bestea zer, honek bai, en fin. Egia esan, Nafarroko gobernuarekin harremanak daude, eguneroko harremanak daude, kurtso hasierakoak, galderak, eskaerak, esan nahi dut, duela 2 urtetik ona diru laguntza batzuk jasotzen ari gara, garraiorako eta jantokirako, hori berria da. Suposatzen dugu 2 urte gehiagotan jasoko ditugula, baina gero pentsatu nahi dugu horrela jarrituko dugula, baina ez dakigu. Ze hemen batek esaten duena bestea datorrenean aldatzen du, hortxe gaude, egoera horretan. Bai esan nahi duguna da, jakingo duzuenez, duela 2 urtetik ona Nafarroko gobernuak bere kanpaina egiten duela, de eredua Nafarro osoari zabaltzeko. Gu ados gaude, ezin dugu horren kontra egin, esan nahi dut posten gara. Horrek ere lagunduko du euskera zabaltzera eta normalizatzera, eta azkenean hori da nahi duguna. Orduan horretan, ados gaude egin duen kanpainarekin esan nahi dut aurrera, zergatik ez, behartuta daude legez gainera, baina ongi ikusten dugu, baina horre ere gure kezkak sortzen zaizkigu. Nafarroko gobernuak egiten du bere kanpaina eta gu hortxe gaude erdian. Momentuz horrela jarraitzen dugu lanean, ez dugu mai gainean gai hori jarri, beraiekin esan nahi dut, 1000 gauzetaz hitz egin dugu, zenbaitzuk atera dira, baina hausnarketa sakon hori oraindik ez da eman. Agian lehenengo gurean eman beharko dugu, agian gero gobernuarekin ez dakigu. Esan nahi dut, urtea oso azkar pasatzen da, 2 urte pasatu dira, jada, 2 baino ez dira gelditzen gobernu honetarako, beraz horre badaukagu urduritasun punto bat. Ez dakigulako benetan zer gertatuko den. Eta gainera, egunerokoan, Nafarroko gobernuak ebazten dituen legeak edo, nahiko arrapalada batean etortzen zaizkigulako. Bai, bukatu dut. Orduan hori, hortxe gaude, 33 urte bete ditugu, beti esan izan dugu Nafarroko gobernuak egin ez duena, bere garaian, tuterako 5 familia horiek hasi zutela, ezta? Beraz, lan handia egin da, eta, egun batetik bestera ere ez dugu desagertu nahi. Oreka kontua izango dela suposatzen dugu. Eskerrik asko.